Erabiliko ditugun materialak hauek dira. Spray desinfektante bat, azetona pixka bat kotoietan inpregnatuta, lima bat, zepilito bat, kutikula beguntzeko produktu bat, laranjazko makiltxoa, kutikula atzera botatzeko erabiltzen dugu metalezko makiltxoa, kutikula kentzeko alikateak, zelulosazko paperak, semipermanentea egiteko esmalteak, basea, kolorea eta topkoata, lanpara, olioa kutikuletan ezartzeko eta eskuetako krema. Lehen da bizi, gu profesional bezala eskua garbituko ditugu ura eta xaboiarekin. Ondoren, spray desinfektantearekin eta kotoiaren laguntzarekin bezeroaren eskuak desinfektatuko ditugu. Oso garrantzitsua da bezeroarekin mantentzen dugun komunikazioa garbia izatea. Bezeroarekin hitz egin ondoren eta azazkaletako forma aukeratu ondoren limatzen hasiko gara. Gure kasuan, bezeroaren azazkalak desmakillatuta daude, baina esmaltatuta izango balu, aurrena desmakillatu egingo genian, eta ondoren limatu. Limatzen goazen heinean oso garrantzitsua da galdetzea ea gustatzen zaion. Azazkal guztiak limatu ondoren eta bezeroak gustoko duela ikusi ondoren, kutikula biguntzen laguntzen digun produktua aplikatuko diogu laranjazko makiltxoaren laguntzarekin kutikularen gainean. Produktua ondo banatzeko masaje zirkularrak emango diogu kutikularen gainean. Ondoren, metalezko makiltxoaren laguntzarekin kutikula atzera eramango dugu. Horrela, azazkala luzeagoaren itxura emango du eta politago ikusiko da. Hurrengoko pausua ez da beti egiten, bakarrik kutikula asko daukaten kasuetan, beti bezeroaren baimenarekin. Kutikula asko badaukagu, alikate batzuen laguntzarekin moztuko genizkion. Hurrengoko pausua, azazkalean daukagun produktu soberakinak kenduko genion, azetonaren laguntzarekin. Behin azazkal guztiak prestatu ondoren, esmaltatzen hasiko gara. Lehen da bizi, basearekin esmaltatuko ditugu eta lanparan sartuko ditugu segundutxo batzuk. Ondoren, kolorearekin esmaltatuko diogu, berriz lanparan sartuko diogu eta prozesu hau berriz errepikatuko dugu. Bukatzen joateko, topkoa eta aplikatuko diogu azazkalari dizdira emateko. Oso garrantzitsua da, esmaltatzen gaudenean ondo seiatzea. Lanparatik atera ondoren, zelulosazko paperarekin eta cleaner produktu pixkatekin azazkalaren gainetik pasatuko dugu produktu soberakinak kentzeko. Ondoren, eskuetako masajea emango diogu. Azkenik, olioa aplikatuko diogu kutikuletan. Eta listo, hemen daukagu gure betzeraren azazkala.